Kaixo, ongi etorni Arnasgune Talentera! Gaur 3 neska hauek Tolosa Donostia Irura aurkeztuko dituzte. Guri onena dela iruditzen zaigunak irabaziko du. Kaixo, ni Donostia naiz eta emango dizkizuet nire ejemploak zergatik Donostiak izan behar duen arnasgunerik onena. Donostian 56% hablatzen dute gaztelania, euskeraz pixka bat gutxiago, 15%. Flipas, chaval! Joder, tío! Kaixo, ni Tolosa naiz eta gehienetan euskeraz hitz egiten dut. Gauza asko ditut, denda, jatetxeek, lokalak, baina toki guzti horietan ez euskaraz beti hitz egiten. Gehienetan gazteleraz hitz egiten da. Jope! Kaixo, ni Irura naiz eta Iruran beti lehenengo hitza euskeraz egiten dugu. Ostatuan, ikastolan, kafetegian. Iruran naiz eta biztanle gehienak euskeraz hitz egiten duten, badaude batzuk oraindik ikasten ari direnak. Eta horregatik uste dut Irura arnasgune onena izan beharko litzatekeela. Bale, bi adiz pentsatu gabe, Irurak irabazi du. Benetan, zorionak Irura.